Bueno, azkenean EAJ-ari ikusi zaio bere benetako aurpegia zein den, azken hilabeteetan etengabeko antzeslan batetan murgildu gaituzte, eta ja, gaurko bilerarekin ikusi da ba, bere helburua zein zen. PSrekin akordio batetara iristea, ba, indarrean urteetan indarrean jarri dituzten politikekin jarraitzeko eta krisira eraman gaituzten ba, politikekin jarraitzeko, ez? Europako gobernuaren eta Madrileko gobernuaren eskutik. Eta guk garbi daukagu, ba, hoiek ez direla herriak eta herritarrak behar dituzten akordioak, baizik eta akordioak egin behar direla herritarrak dituzten arazoi erantzun bat emateko eta ez alderdiek edo interes partikularrei erantzunak emateko. Eta garbi daukagu Euskal Herria Bildutik eredu hori guztiz aldatu behar dugula, herritarren eskutik joan behar garela eta ez Rajoyren edo Europako gobernuaren eskutik, eta bestelako politika batzuk bultzatu eta sustatu behar ditugula guztiok eragileekin, sindikatuekin, herritarrekin, elkarlanean. Eta bide horretatik bakarrik iritsiko dela irtenbidea eta konponbidea gaur egungo egoerari. Ez da erreza izango, ez delako ba, errezagun batetik bestera hainbat urtetan indarrean egon diren politikei buelta ematea, baina posible da eta guztien artean lortu genezake.